Kaixo egunon, adur naiz hemen Tatapaz Gaztotetikan, alde zarreko gaude, Obispo ondoan eta Santa Mariatetikan eskuina pasata. Eta gaur pare bat pintxo egingo ditugu merkatuko produktu batzukin, da pixka bat beste Hondarribiko produktuekin zartuta. Guk sukaldeariko desberdintasun gauzak egiten ditugu, nahiko mezkla dakagu latinoamerikano gauzarekin, da asiatikan eta kaltzen dugu gauzak eta ideia eskagu bidaiatikan. Baina gaur pixka bat Hondarribiko gauzakin egingo dugu, gauza bat simpleago, etxean zuekin alde zutena. Así que, bueno, zaiatuko gara, desberdina pixka bat punto txiki batekin egin, baina nahiko lasaia zuentzako egiteko, bale? Orduan, egingo duguna da azelga batzukin, hosto azelgak erabili rabioli bat egiteko bakailaoarekin, bakaila zura honarekin, eta gero porru saltzarekin napatu pixkat. Eta gero, beste aldikan, berdura batzukin eta arrautza oso onak erosi dugu merkatuan, así que arrautzatekin egosi eta gero erremolatxakin da oilasko saltza batekin, pixka bat nola ligatu eta eutiko du, eta nahiko potentea, baina hala ere naturala, ezta? Aldegunean behintzat, zaiatzek Hondarribiko produktuak eta azokako produktuak erosten. Baina, bueno, pixkanak aidea, no? Animatzen da gehiago eta mazerretan gehiago, eta, bueno, así que aprobetatu dugu dagoena, momentuz. Dagoen dana erozin dugu eta hori honekin hasiko gara. Así que, bueno, hasteko, ingo duguna da, rabiolia preparatu. Rabiolia preparatzeko lehenengo gauza, tipulina, tipula kasu honetan, moztu. Txikitan, tipula honekin ingo duena da sofritu bat egin bakailaoa egiteko, bale? Alde batetik. Gero beste aldetik, patata, zuritu, eta porruzola egiteko patata porrua eta zen nahi, Hola ekusi zidan amak, así que nik hola egiten dut. Igual batzuk beste etxetan desberdintasuna egiten dute, baina, bueno, nire kasuan horrela zen. Hau listo hau. Patata oso ona gainez, lehorra dago eta txura horrekin. Patatatik pixkat moztu. Azena joa garbitxu pixka bat. Azala fina daka, azena joa nahiko freskua dago eta kutxio puntarekin da listo, zeitun zuritze da. Peladoriakin beti zehozek gehatzen da, azalan, proteina, vitamina eta naturala, hemen dana naturalak da. Listo. Haure moztu. Eta listo, hola zen. Hau dana gero, katzulatia jarriko du. Eta porrua ere berdina, porrua freskua dago, txikila dago. Egarra dago. Hau, pusketa onditan moztu. Hau dana honekin ingo du porru salda. Hori alde bat edikan. Eta gero tipulakin eta bakaila horrekin sofritoa rabiolia betetzeko. Pusketa erdiekin nahikoa dakagu. Pare bat iteko, zuentzako bintzat ikusteko nahikoa dakagu. Bakailaoa guk egozita pixka dakagu. Zuen etxean egiteko truko bat, troke bat, poltsetan bat sartu olio pixkatekin, batxuia, eta ura berua jarri, zuren etxeko ura berua tope jarri. Ura beroa atetzen denean, poltsa fregaderan sartu, eta euki 15 minutu, baino ura segi mantentzen ateratzen, bale? Eta 15 minutu horrekin, nahikoa kasu bakailo baina nahiko puntu honean ateratzen da, bale? Hori truko, Truko da almendruko. Kasu honetan, azala kenduta, gelatina baten dio, baina gure kasuan ez dugu nahi, rabiolientzako. Hori dena, sofrito egiteko, rabioli bitetzeko. Eta hola zen, bi horiekin pintxo bat egingo nuke, bale? Bueno, aztu zait ezatea hostoare edabide berdulaga. Hostoa
Bakarrikan ostoa nahi dugu, bale? Beko partea, penka gaztelaniaz, baina euskaraz egiten, no esaten. Bueno, ostoa ravioliteko. Orduan, busketak eginda, hola xen ba, bat. Hola, honekin 3 ravioli ingo ditugu, bale? Ostoa gero uretan jarri, gero ur hotzetan jarri, eta listo. Eta oso flexiblea getzea ostoa. Eta honekin ravioli ingo dugu. Eta gero, ez alde batetik. Tipula berriro, tipula kriston gustatzen ezta? Hau bain, kasu honetan, handixio egin. Tako, karratu handixia marrekin. Ez, horren txiki, ez de berde. Penka, moztu, eta honeka hilia bezala. Neko gogorra, neko zakarra izateana. Bueno, garbitu pixka bat, eskineko partea kendu, berdeare kendu. Eta ingo dugu, berdura batzuk hola kasualita baten egosi, eta gero bukatzeko azkenen momentuan dakagu goiasko egindako salda bat, etxean indakoa, baina asko irakindatuta. Eta jartzen bat zute oiasko hankak hobeto gelatina hartzeko. Eta gero bezaletik erremolatxa egosita hori dena trituratu, eta ingo dena da saltza bat gelatinosoa oso fuertea, zaporeduna eta gozo puntu batekin. Orduan, berdura horiek egosi ondoren, botako diogu gelatina hori, pixka bat mugitu, saltza korpotxua, pilpila antzeko saltza ateako da, eta gainetikan arrautza bat, gure kasuan, temperatura bajoan eginda, baina zuen etxean, arrautza bat urtikan pasata eta listo. Hori errexena. Bueno, hau, txorakiri gutxikin, beti guk gure etxean txorakiri gutxi biltzen dugu. Guk gure gustatzen zaigu janaria tamaina desenten. Txorakiri gutxikin biltzen. Bueno, azala kendu, kalabaza. Kasu honetan, zegoen berdurakin egin dugu. Igual, mendikan bilabetera bat azten dire ja brokoliz, kalabazinare atatzeta, beste berdurak atatzen dire, ezta? Berenjenare bai. Nola azena joan nahiko politxa dagoen, busketa bat osoa jarriko dugu. Gero pixka bat dekorazio bezala moduan. Azkenean, janaria biztatik sartu berda, ezta? Gustatzen zaigu goxua janaria, bai, baina biztatik sartzen denean hori da tope, ezta? Etxera joan da, antxe, familiak amak egindakua, semiantzako, semia batzutan preparatzen du, animatzen da gastiak preparatzen zukatien, amantzako ere bai. Bueno, listo, garbituta. Bueno, bitartian, ni adur naiz, donostikoa naiz. Ez naiz, hemen ondarrikoa, nire neska brasildarra, taliska. Horratik izena, batzuk zen dute tapaz eta ez dakit zertez, tata bere modo kolokialan esan dako izena, bere Brasilien. Beti izan duak tata, lagunentzako. Orduan, honea torri ginen, guk izena baina kagun, baina dela 10 urte, pentsatuta, tabernana. Ondarri bitokatu zaigu eta pozik gaude, ez gara kejatzen. Oso pozik gaude, hemengo jendea, azkenean harremana handiak hartu ditugu azkenengo urteetan, 3. urtea zikera, eta pozik gaude hemen, ez gara kejatuko, pozik gaude. Aber, pixkanaka jendeak gehiago izagutzen dikuten, eta animatzen diren ere bai, aldezarrea igotzen, ezta? Rabanito, hau, desconocida. Ez dugu ez da egosi ingo, gordinikan jango dugu. Zapore pikante txua daka. Eta egosteko ingo dugu bakarrikan izpinakin egosi. Izpina eta gatza pixkarekin. Gordinikan, krujiente modutxo enkurtido bat. Eta honekin bukatzeko platera primeran. Piskat vinagre puntu hori arrautzakin eta gozo puntu hori remolaxin emandakoa saltza horrek. Garbitzen izpizkata zala, hautza kentzeko, eta brilloare atatzen zaio. Barrutikan, erdia moztuko dugu eta hartzak erresago egosteko ere bai. Barrutikan txurila da. Izpinakin jarrita, txuri parte hori arrosa geldituko da.
kolorea, azaleko kolorea aterako zaio eta barrukoa arrosa jarriko da. Rampa, dekorazio modukoa, bale? Bueno ba, holaxe, orain jatziko gea, sukaldean. Bueno, ja zukaldatu gauzak, orain ja montajea. Ostoa zelgana, mira ze itxura. Igun biguina, Hemen dakagu bakailaua tipularekin. Suave, guztu. Riko, Bueno, hau zen. Ravioliteko, azken erresa da, Hau umientzako ere bai, kostatzeko, Politia, desberdina, Bueno, poblatu. Gero, poblatu berriro. Hau politia berde-berdea, koloria da, Hemen hau Kostarikako kokotxo politia dakau, Hemen porruzala, behian jarriko dugu. Ravioliak gainen jarri. Berde puntu horrekin, Bukatzeko perejile pixka jarri. Perejilea, olio puntxu bat, eta listo. Honekin, pintxo bat bukatu dugu. Erresa da, simplea, baina goxua ere bai. Vale? Bueno, hemen txelakagu berdurak, kalabaza, azenaioa, azlegan penka eta tipula. Hemen dakagu erremolatxa, oliasko saltzarekin, dira, ze itxura dakan, Listo, kutsara bat sartu, bigarren jarri dugu. Jatze dugu, bueltatxo bat eman, listo. Gozo puntua emateko. Guain, kazuela politia bertan jarriko dugu, Eskat hemen, kasero, nire kasero galanta naiz da. Eskenean da. Listo, hola xen. Arrautza, ondarriko arrautza. Uratik pasata. Gure kasuan, 64 gradotan, 40 minutu. Enda bizik, toki baten iriki. Txuringo egina dago, baina barrutikan kremosoa. Hartu, berdura gainean jarri. Eta bukatzeko, rabanito lehen egin dugu, izpinakin izan dugu. Piskat arrosa kolorea hartu dugu. Ez gehiegi, hau etxean, egunik batetik bestera utzi, eta kolore arrosa hori gehiago hartuko du, bale? Urun, katxarrito bat jarriko dugu. Mentxe jarri gainean. Eta gatza pixkatekin bukatu. Eta honekin, bigarren pintxoa bukatu dugu. Bueno, hemen txigabitza, mila esker danoi, mila esker udaletxeko ere bai, azkenean, azokari ere bai, produktu koso hauek aldegula erosi, eta nahi duzutenean, gure etxea zuena da, mila esker.